Iturri zaharretik edaten dut, ur berria edaten. Beti berri den ura, betiko iturri zaharretik. Josean Hartzeren baimenez, bere emari agorrezinetik lapurtu dugun urtanta bat baino ez da. Izan ere, gure irudiko EH Bilduk usurbilentzako duen herri proiektua borobiltzen duen esaldi betea da. Izan ginenetik ari gara oraina eraikitzen. Etorkizuna zerumugan. Iragana, oraina eta etorkizuna uztarri berean. Zaila da hitz gutxitan legealdi hau laburbiltzea. Edonola ere, zerbaitek ezaugarritu badu legealdi hau horixe izan da. Etorkizunari begirako proiekzioan, hausnarketa bizian aritu gara etorkizuneko usurbil marrazten. Eta zeregin horretan, zu usurbildar bidelagun izan zaitugu. Inguruari erreparatuta gure herri nortasunari eustea dagokigu. Izan ere, tamalez ez datoz garai gozoak, errazak. Batzuk, EAJ eta PSE nagusiki euren ohiko ereduan ari dira. Momentu honetan garbi ikusten dugu eskusaitzeta izan daiteke da lekua eskatzen dituen metroegatik eta kokapenagatik oro har. Neurrigabeko hazkunde suntsitzailean, gutxi batzuen interesei men eginez eta inguruko guztia irentsi asmoz. Hau da, eurena lehenetsiz eta ingurukoak aintzat hartu gabe. Usurbil dagoen tokian egonda bi aukeren arteko lehian bizi da. Edo Donostialdean integratu eta praktikan Donostiko auzo bihurtu, eta hortxe daukagu Zubietan egiten ari direna, edo bestela herri nortasunari eutsi bertako izaera zainduz eta bultzatuz. Praktikan, udalez gaindiko administrazioek egina dute aukera. Dena da beraien hitzetan San Sebastian region. Lurralde antolaketen ikuspegitik dena pivotatzen du Donostian. Adibidez, garraioari eta mugikortasunari dagokienean, hortxe daukagu metroa edo autobus zerbitzuaren berrantolaketa. Etxebizitza politikan Donostitik jende xehea uxatzen ari dira eta inguruko herrietara erakartzen. Eta merkataritzan nabarmena da Donostiko korridorea bultzatzen ari direla. Eta horrela beste hainbat gai. Horre guztiak sekulako eragina du Usurbilen eta horregatik asmatu behar dugu gure balorei eta izarari eusten Donostiak irentsi ez gaitzan. Ezinbestekoa zaigu ondo finkatzea gu zer garen eta zer izan nahi dugun. Nora joan nahi dugun eta horretarako zein bide hartu behar den. Esaerak dioenez, nora joan badakienak, bidearen erdia egina du. Hala dela uste dugu guk ere, eta horregatik legealdiaren hasieran gobernu plan aberats eta askotarikoa zehaztu genuen. Herritarren ongizatea helburu, Usurbilgo auzo, adin, genero eta ezaugarri ezberdinak oinarri harturik. 4 urteotako bide horri nagusia izan da, eta 118 ekimen jasotzen dira. Hala, 3 zutabe nagusik hezur mamitzen dute gure proiektua. Herri nortasunak, herri jasangarriak eta ongizarteak. Zeintzuk dira gure nortasun ikurrak? Zerk egiten gaitu herri? Euskarak. Usurbildar eleanitzez eta euskaraz biziko den herria nahi dugu, eta bide horretan doakotasuna sustatzen dugu. Kulturak. Kultura bizia eta herritarra dugu helburua, herritik sortua, herriarentzat eta munduarentzat gozagarri. Aniztasunak. Aniztasuna mehatxu bihurtzen ari den garaiotan, guretzat aniztasunak aberastasuna dakar. Horregatik, kultura aniztasuna, elkar errespetua eta elkar aitortza gure herriaren ikur bihurtu nahi ditugu. Ikur ez ezik, gure eguneroko jardun. Balio. Inklusibitateak. Inklusibitatea, irisgarritasuna eta herritar guztien aukera berdintasuna balore garrantzitsuak dira EH Bildurentzat. Izan ere, usurbildar guztiok dugu gure kalez, zerbitzu publikoez, aisialdiaz edota kirolaz gozatzeko eskubidea. Parekidetasunak. Emakumeak libre, beldurbarik eta aukera berdintasuna bermatuko duen herria eraikitzen ari gara. Zero tolerantzia indarkeria sexistaren aurrean. Askatasunak. Pertsona orok dugu gure identitatea definitzeko eta identitate hori askatasunez bizitzeko eskubidea. Horregatik, LGTBI pertsonek euren sexualitatea eta generoa modu askean bizi dezaketen herria izan nahi dugu. Izan, bizi, hautatu eta gozatu, libre. Hezkuntzak. Hezkuntza herritik sortzen da, eta ez da hezkuntza herririk gabe. Horregatik, herri hezkuntza proiektu euskalduna, irekia, parte hartzailea, berritzailea, inklusiboa, euskal kurrikuluma oinarri izango duena babesten dugu. Usurbili lotua, usurbilen errotua eta usurbildarren beharrei erantzungo diena.
bizikidetzak. Euskal Herrian ez dugu benetako bake eta normalizazio politiko egoerarik ezagutu, gutxienez altxamendu frankistaz geroztik. Horregatik, memoria, erreparazioa, berriz ez gertatzeko bermea eta espetxe politika egoera berrira egokitzeko lanean jarraitzen dugu. Halaber, Kataluniarekin bat, gure etorkizuna erabakitzeko eskubidea aldarrikatzen ari gara. Usurbilgo herri auzoek. Auzo guztien usurbil eraikitzen ari gara. Gure herria anitza da, sentimenduz anitza, eta auzoek garrantzia berezia dute. Auzo guztien izaera eta bertan bizi diren herritarren bizikalitatea hobetzeko lan egiten dugu. Euskara, kultura, aniztasuna, parekidetasuna, askatasuna, bizikidetza eta hezkuntza gisako balioak ardatz harturik, herri jasangarria, irisgarria eta bizigarria eraikitzen ari gara. Herritarrak erdigunean jartzen dituena. Ingurumenaren eta nekazaritzaren zaintza lehenesten duena. Errausketarik ez eta zero zabor norabidean gure eredua jorratzen duena. Herri ondarearen zaintza eta baliabide propioen aldeko apustua egiten duena. Eta hirigintza ez espekulatiboaren bidetik, lurzoruen berrerabilera lehenesten duena. Hirigintza moderno eta jasangarriaren irizpideak aplikatuz, eta modu horretan, ingurune degradatuei irtenbide duinak emanez. Babestutako etxebizitzak sustatzen dituena. Azkenik, mugikortasun jasangarria lehenesten duena honako hurrenkeran. Oinezkoak, motorrik gabeko ibilgailuak, garraio publikoa eta ibilgailu motordun partikularrak. Hain zuzen, hurrenkera horren arabera ari gara gure kaleak diseinatzen. Oinezkoentzako espazio publikoa egokituz eta handituz, oinezkoentzako pasagune seguruak sortzen eta dagokionari eskatzen. Horrekin batera, gure kaleak egokiak eta seguruak izan daitezen, irisgarritasun eta genero ikuspegia ari gara aintzat hartzen. Eta nola ez, herri jasangarri horretan, ongizartea dugu helburu. Hau da, herritarrek ongi bizitzea, osasuntsu eta zoriontsu, eta duintasunez. Izan haur, gazte edo adineko. Izan bertako edo kanpotik etorria. Hain zuzen, helburu horren zerbitzura jarri ditugu garapen sozioekonomikoa eta zerbitzu publikoen eskaintza. Garapen ekonomikoa ezin da pertsonen duintasunaren bizkar egin, eta kapitala erdigunean jarri ordez pertsonen interesak eta beharrak lehenetsi behar dira. Herriaren ehun produktiboa mantentzeko lanean ari gara, itxierak saihestuz eta jarduera ekonomiko berriak ekartzea da gure lehentasuna. Baina ez edozein baldintzatan. Horrekin batera, bazterketa egoeran edota arazo larriak dituzten herritarrak lan munduratzeko egitasmoak abian jartzeko lan ildoa du martxan EH Bilduk, oinarrizko formazioa eskainiz. Ongizartearen bidean kalitatzezko zerbitzu publikoak eskaintzen ari gara, edozein delarik ere adina. Hala, haurretan erabeei begira, Zirimara proiektua landu da. Gazteei begira gaztelekua dugu martxan. Adinekoei begira, eguneko zentroa eskaintza zabaldu dugu, eta plaza kopurua igo. Eguneko arreta martxan jarri eta ibilbide osasuntsuak ekimena abiatu. Eta oroar, herritar guztiei begira kirol eskaintza hobetu dugu. Eta hori dena, udal baliabideekin atera dugu aurrera. Udal baliabideak herriaren eta herritarren zerbitzura jarrita. Eta batez ere, elkarlanean egin dugu, zurekin, herritarrekin, eragileekin, beste erakundeekin. Elkarlanaren eta parte hartzeko kulturan sinesten dugulako, eta gauzak beste modu batean egiten ez dakigulako. Gardentasunez eta udal informazioa herritarren eskura modu errazean jarriz. Gertutasunez. Zintzotasunez. Zuregatik. Usurbilegatik.